Egoera larri eta ezezagun baten aurrean mungia zaintzeko batu ginen. Dano batera, mungia erron behar izanak azetuteko. Zerrendaka izen gara asmo horretara saretu eta sareratu garenak. Eta hau, hasi besterik ez dain. Egoere aldatu ala, behar izanak bere aldatuko dira. Baina guk, elkarren ondoan segiduko dugu. Eskerrik asko elkartasuna nazie ereiteagatik. Laguntzailei. Parte hartzaileei. Asmoagat bat egin duzuen hori. Era batera edo bestera batu zareten hori. Eta orain? Jaso dezagun, elkartasunaren usta.